Kaixo, oraingo honetan gure Gmailera gelako kontaktuak nola importatu ikusiko dugu. Horretarako interneten sartuko gara eta eskolako orrialdean badugu Gmailera sarrera. Han idatziko dugu gure erabiltzailea pasahitza ondo idatzi, gaizki idazten baduzue errorea emango du. Eta ja gure kontua autentifikatuta egongo da. Orain joan behar duguna da postan ondoan kontaktuan pestainan klikatu eta egingo duguna da zutabean berantza joan importatu kontaktuak aukera iritsi arte. Hor, arakaturi emango diogu eta gure artxiboa, gordeta dugun artxiboa bilatu behar dugu. Kasu hontan, nirea da 2 urte A froga. Gogoratu behar dugu denak CSV formatuan izan behar dutela importazioak egiteko. Importatu. Eta importatze datarekin agertuko zaigu guk oraintxe bertan igotako artxiboa. Horiek dira 2 urte A frogako kontaktuak. Orain, horiek antolatzeko egingo duguna da talde berri bat sortu, horreri 2 urte A izena jarri, bi urte A froga, kasu hontan. Kontaktuen goian dagoen pestainatxoan klik egin eta kontaktu guztiak aukeratutakoak izango dira. Eta gero egin behar duguna da, kontaktu guzti horiek pasa 2 urte A froga taldera. Hor klikatuz, 2 urte A frogak aukeratu eta aplikatu. Eta hemendik aurrera, 2 urte A frogak ditu 18 kontaktu horiek. Gero kontaktuak nahi baldin badituzue zuen modura jarri, edo editatu, hor daukazue aukera. Baina, orain, gelako kide guztiak 2 urte A frogan sartuta daude. Besterik gabe, honekin ja, atal hau bukatzen dugu.